Arantxa Lazirikana, Arte Ederren Fakultateko, Euskal Herriko Unibertsitateko Arte Ederren Fakultateko irakaslea eta ikerlaria. Eta kasu honetan hitzaldia arteari buruz hitz egiten ari garenean, zeri buruz hitz egiten ari garen kontatuko dugu, edo horri buruz hitz egingo dugu. Pixka bat, arte garaikidea zertan datzan, ze artista mota aurkitu ahal ditugun, ze materiala erabiltzen duten, eta ze baliabide erabiltzen dituzten. Eta, nola jenteak normalean ez dituen ezagutzen artista garaikideek egindako lanak, artista garaikide emakumeak, eta, pixkat horren inguruko sarrera izango da. Jakalina esaldu duenez, Arte Ederretako Fakultateko irakaslea naiz, eta izatez Arte eta Teknologia saileko irakaslea. Eta aspaldi ikasle bai. Hori izan nahi du, nire arloa ikus-entzunekin harremanduta dagoela. Nire artelana bideoan oinarritzen da. Bideoa erabiltzen dut artea egiteko. Eta hori, nahiko ez ezaguna izaten da normalean, eta nik uste dut interesgarria dela bai jakitea, gauza horiek existitzen direla, eta baliabide horiek erabilia ditugula gure arte proiektuak bideratzen ditugunean. Gaur pixkat hitz egingo dugu hori, zertaz ari garen, arteaz ari garenean. Eta nolabait jolas txiki bat proposatu nahi dizuet. Eta da, ikustea edo jakitea nora arte ezagutzen duzuen artea edo arte plastikoak eta artista garaikideak. Orduan, artista garaikideekin hasi baino lehen, hasiko gara musikari garaikideekin. Gai izango zinateke musikari garaikideen izenak emateko? Hau da, gaur egun abestu musika taldeen izenak edo berdin zait bakarka izatea, autore bat izatea edo musika talde bat izatea. Izenen bat buratzen zaizue? Bale, hemen badeukagu musika talde bat. Gehiago? Garaikidea zer den badakigu? Garaikidea da gaur egungoa. Hau da, normalean bizirik dagoen jentea, eta bizirik dagoena esaten dut, gero entzungo dugulako zergatik esaten dudan hau, bizirik daudela. Eta gaur egun lanean ari direla. Normalean garaikidea izaten da bai zure adinaren antzerako jentea, baina kasu honetan oso gazteak zarete, eta normalean musika industrian dagoen jentea, edo naiz eta indiak izan edo beraien kabuz produzitu beraien lana, zuek baino pizkat nagusitxoagoak izaten dira, ez? Gutxienez, 18-19 urte. Baina, garaikidea, nolabait nire garaian bizi den jendea. Venga, artista gehiago, musika talde edo abeslari gehiago. Venga, bota edo nor, balio du. Rosalia, balio du. Venga, seguro dakizuela. Venga. Baten bat? Jungo gara, berotzen, pizkanaka. Bale. Hau da, zailagoa. Idazle garaikideren bat. Gaur egun idazten duen norbait. Bale. Euskalduna? Arturo Pérez. Bale, bai. Eta euskaldunen bat, horte dukagu ez, Aizka Aizkano, Bernarda Txaga, jente pilo bat dago hortik ez. Eta hemen dator zaiena, artista plastiko garaikide bat. Kontutan izan, Euskal Herria gaur egun ezagutzen dela, batez ere Bizkaia eta batez ere Bilbo, ezagutzen dela arte garaikidearekin harremana duelako. Hau da, turistak hona etortzen direnean, suposatzen da arte ikustea etortzen direla. Suposatzen da, gero ezakigu hori egia den edo ez, baina suposatzen da. Artista garaikideren bat, ez du balio Picasso edo Dali, horiek hil egin ziren. Beraz ez dira garaikideak. Horretarako gaude hemen, ez? Ikusteko zer den arte garaikidea eta zeintzuk diren artista garaikideak, ez? Edo, batez ere, arte gaur egun zer egiten duen. Hau ja,
artista plastiko garaikideen baten izena emateaz komplikatua balin bada, esaten nuen bizik dagoena garaikide izateko, horregatik esaten nuen hori. Betiko oiek, historiko oiek, abanguardiako artistak, 20. mendean beraien lana produzitu dituzten artistak, batez ere 20. mendearen hasieran produzitu dituzten artistak, oiek ez dira balio, bizirik ez balin badaude, eta ja, emakume bati buruz galdetzen ari balin bagara, komplikatuagoa da. Ez? Artista emakume bat. Baina seguru ezagutzen dituzuela. Eta horretarako, ekarri ditudan adibideak, gertukoak dira. Baina lehenengo, artea zer den eta arte garaikidea zer den ulertzeko, edo beto zer ez den ulertzeko, suposatzen den artista musikari garaikide baten hitzak entzungo ditugu. Jon Beef. Ezagutzen duzu Jon Beef? Baten bat, bai. Vale. Reggaeton, trap, musika mota hori egiten du. Horria artista den edo ez, edo autotunea artista den beste kontu bat da. Eta zer esaten du Jon Beef arteari buruz? Está acabado el arte. Hace 10 años de arte, hoy no más. No ha sido justo hace 10 años, pero ha pasado. Yo he visto cuadros ahí llorar. Aitxoin, eske, geratu nahi izan dut, bale, mogituko dut pizkat, eske, gelditu nahi izan dut eta txarto gelditu. 10 años de arte, hoy no más. No ha sido justo hace 10 años, pero ha pasado algo. Yo he visto cuadros y he llorado. He visto cuadros y he llorado. Hace 10 años había arte, ya no hay. Hori dio. Bueno, de llorar con un cuadro. Cuando vivía en Londres y todo, yo me iba a todos los museos que eran gratis. A la vez trabajaba y todo en el museo. En el Guernica y todo eso, hermano, es una paranoia. Parece que no, pero... Puta paella, cabrones, mi vida es bella. Ya no hay arte, baina bere bideoklipak ikusten balin baditugu, ikusten ditugu zemotakoak diren, eta hori badirudi artea dela. Baina arte plastikoa ya no hay. Hace 10 años había, pero ya no hay. ¿Qué has dicho de Picasso? Que no se oía. Es el único que ha hecho arte. Picasso es el único que ha hecho arte, hace 10 años. Norbait daki noiz hil egin zen Picasso? Norden Picasso badakigu, ez? Bai. Nik esango dizuet, noiz jaio zen? Eta noiz hil egin zen? Hace 10 años? Orain dela 50 urte hil egin zen Picasso. Ordan, Picasso nolabait garrantzi bat izan zuen abanguardia garaian, baina ez da artista garaikide bat, eta ez da gutxiago ere, hace 10 años gauza interesgarriak egiten balin baziren, Picassok ez zituen egiten. Hori argita garbi dago. Orain dela 10 urte lan egiten zuen jendea, orain bertan lan egiten ari den jendea da, artearen eremuan. Ez dira hil. Hor jarraitzen dute beraien lanarekin aurrera. Bai? Vale. El único, acá en Philly, tú sabes. Se puede sentir, hermano, el arte es algo que se siente, ya no lo siento. Como, a ver, el arte es como un destello de algo bueno, entre la cosa, entre la realidad y todo, pero ahora están tan mal las cosas que va a hacer un chiste como cuando hay alguien muerto. Es una paranoia. En el arte es como una broma, todo eso, pero ahora está tan seria la cosa que no hace gracia. Tú vas a aportar, pero vas a aportar más arte al mundo, tú. No lo aporto nada, yo soy un consumidor más. Yo consumo, yo te lo digo en el punto de vista del consumidor, de que no hay droga ya. Vale. Nik uste dut Jon Beef ez duela bat ere argi zer den artea eta batez ere ze arte mota egiten den azken boladan. Nik ez dakit Jon Beef arte garai honetan geratu den. Hau da, orain dela 300 urte baino gehiago egiten zen arte mota honetan, naiz eta gaur egun oraindik mantendu. Hau badakigu zein den eta non dagoen? Bilbotarrak daude hemen. Hau da, Don Diego López de Haro, Bilbao iria,
bueno, bila, ez da iria, fundatzailea. Eta 1600 sortutako hiri bat da. Eta hau da nolabait estereotipo bat. Hau dago Bilbon Abandoko tren geltokia eta metroa dagoen plaza horretan, plaza Borobilen, hor. Erdi-erdian hori pinita dago. Eta mantendu egingo da hor, ez? Garai bateko arteak nolabait boterearen esku edo boterearen zerbitzura zegoen. Hau da, erregeak beraien burua pintatzea nahi zuten. Elizak beraien doktrina erakusteko elementuak pintatzea nahi zuen. Eta gure herriko plazetan aurkitzen genituen elementuak ziren agintariak, erregeak, gero jainkoa, hau da nolabait boterea zeukan jendea representazioa ikusten genuen. Nolabait herria hezitzeko baliabide bezala erabiltzen zen artea. Salbuespen batzutan, erabiltzen zen, hau bai Bilboko parkean dago. Gaur egun hor daude. Ondo dago hor egotea, nolabait gure historia ezagutzen dugu horien bidez. Eta arte historia ezagutzea oso ondo dago, batez ere jakiteko gaur egun non gauden eta zergatik gaude hemen. Eta ze arte mota egiten den gaur egun. Oso zaila da gaur egungo artea ulertzea, arte historia ezagutzen ez balin badugu. Gauza batzuetan elemento romantikoagoak agertzen ziren, edo alegorikoagoak, edo pixka bat plazerra edo bideratzeko elementuak. Gaur egun mantentzen dira honelako antzerako estereotipoak esango dugu. Hau bai Bilbon dago, Guggenheimetik nahiko gertu, eta artista garaikide batek egin du, gure fakultatean ikasitakoa, baina erabiltzen duen eredua da nolabait eredu klasiko bat. Omenaldi nolabait popular bat egiteko. Errepresentatzen duena dira zirgerak. Zirgerak ziren ibaian zehar barkoak eramaten zituztenak soka batekin lotuta. Motorra ez eramateko edo beste mekanismo bat ez erabiltzeko beraiek eramaten zuten soka batekin. Eta ikusten duzu errepresentatzeko modua modu klasiko bat dela. Eta gero dago Jon Bifferi gustatzen zaiona, Picasso. Eta Picasso. Baina ikusi dugu zein garaikoa den Picasso. Are gehiago, Picasso orain dela ez horren bestera arte ulertzen ez zen artista bat zen. Beraien garaikide pilo bat bezala. Are gehiago, bera, baino gazteagoa zen jendea, edo lan egiten zuten artistek, gaur egun ez dira oso ondo ulertzen oraindik. Ez gara horretan sartuko, ze nahiko korapilatsua da. Baina, bueno, zer da artea gaur egun eta zer da artea etorkizunean. Eta ekarriko dizuet, fakultateko ikasle batek, orain ikasle izan zena eta orain irakaslea dena, egindako pieza bat. Pieza hori, ikusentzunezko pieza bat da, eta erakusketa ezberdinetan egon da. Berak ez du sortu pieza. Hau da, berak ez ditu irudiak grabatu. Irudi horiek internetetik jaitsi ditu. Hau da, nolabait artea, arte garaikidea, gaur egun bebai, besteen lanetaz apropiatu egiten da lan berriak sortzeko. Eta kasu honetan, artista honek egin duena, bere izena Magua 3 da, ez izena grafititik dator, bera grafitia egiten zuelako fakultatea sartu baino lehen. Egiten duena da horrelako ikerketa bat, begiratzen pelikula futurista guztiak eta pelikula epiko guztiak, pelikulak eta seriak, eta zelako errepresentazioak ikusten ditugun pelikula horietan arteari dagokion inguru horretan. Hau da, gizakiak asmatu ditu telefilmetarako edo pelikuletarako egaz egiten dituzten makinak. Edo horrelako gauza virtualak gaur egun oraindik existitzen ez direnak fisikoki. Baina eskultura bat agertzen denean, eskultura hori eskultura klasiko bat da. Errepresentazio klasiko bat da. Monumentu bat izaten da eta monumentu hori klasikoa da. Ikusiko ditugu ez guztia, baina zatitxo batzuk. Segurazki batzuk ezagutzen dituzue.
Jarriko dut argia. Edo gutxinez. Horrela. Hada, horrelako pelikula futuristak, apokaliptikoak eta bar ikusten ditugu, eta seriak bebai, eta horietan artea erakusten denean, kasu honetan nolabait apokalipsi baten ondorioko pelikula bat da Blade Runnerren bigarren partea. Eta nolabait antzineko errepresentazioa erakusten digu. Naiz eta Blade Runner, lehenengo Blade Runner, ja gure etorkizunean garatzen zen pelikula bat izan. Apa, barkatu. Jope, nahi gabe ikutu dut, eta junein zait. A ber. Eske, Bimeon dagoen ez, kostatzen zaio arrankatzea. Bale. Ia ezten didan aurrera juten, ez ditizten hemen. Barkatu, A ber. A ber. Ez dituzten. A ber, Bimeora jungo gara, eta horrela hobeto egingo du. Ez digusten, a ber. Nik uste dut ez dakit interneteko konexioa den edo zer den. Txarto goaz. Teknologiakoa izatea eta hau gertatzea. A ber. Ez doa. A ber, momentu bat. Bale, horrela ikusiko dugu, bale? Nahiago dut. Ikusten duzu, beti da errepresentazio oso klasiko bat, ez? Etorkizuna da, edo pelikula epikoa dira, eta beti agertzen dena, arte agertzen denean, errepresentazioa klasikoa da, eskultura klasikoa dira. Don Diego López de Haroren modukoak, edo hori, ikusten ditugun monumento horien antzerakoak. Baina motorrak egan egiten dute, ez? 200 ez dakizen bat kilometro orduko juten dira horrela problemari gabe. Baina erakusten diguten arte guztia da oso klasikoa. Kaso batzutan, normalagoa da pelikula epikoa direlako. Errepresentatzen dena beti dira hori. Zaldi gainean doan jentea, horrelako eskultura oso handiak, eta horrelako gauzak. Atzekaldean ikusten dena, beti da hori, oso klasiko.
Bale, aurrera egingo dugu. Bale, jarraituko dugu. Eta gertuko gauzei begiratuko dugu. Ia gaur egungo artea non dagoen, eta igual gu ez gara konturatu hor dagoela. Hau artea da? Bai. Bat ausarta. Ausarta den norbait daukagu. Bale, hau artea dela esan dezakegu, bai? Zein eremutik dator hau? Street art deitzen den hori, ez? Grafititik datorrena, lehengo grafiti egileak izaten dira gauza hauek egiten dituztenak, eta gero bestelako formato hauek hartzen dituzte, ez direla horren bandalikoak, eta instituzioek asko gustatzen zaien formatu bat izaten da normalean. Berez, hau Bilboko udalak enkargatutako lan bat da. Naiz eta egilea, espai, deuka izena, grafiti egile izena. Normalean grafitora beti deukat izen bat eta zenbaki bat. Magua 3 bezala. Kasu honetan espai ez deuka zenbakirik. Eta kasu honetan, nolabait udala ez da bakarrik babestu duela hau egitea, baizik eta ordaindu duela hau egitea. Baina zu grafitia pintatzen balin baduzu Bilbon, jakin 3.000 euroko isuna deukazula. Udalak babesten ez balin bazaitu. Ordan kontraesan horietan erosten gara askotan, ez? Artearen eremuan. Espai, Bilbora balin badator eta hau bere kabuz egiten balin badu, isuna bat dauka. Baina udalak babesten balin badu, orduan ordaindu egiten diote. 3.000 euro pagatu beharrean, 3.000 euro kobratzen ditu. Kuriosoa. Gertuago goaz. Hau artea da? Karo, museo baten ondoan dago, ez? Orduan, museo baten ondoan balin badago, artea dela esango dugu, ez? Hau da, Jeff Koonsen lan bat. Jeff Koonsen lana oso lan ezberdina da, hasiera batetan pintauraren eremuan mugitzen den tipo bat da, baina gero milaka gauza egin ditu. Eta hemen ematen dira horrelako gauza arraroak. Ze Pupi, berez, ez zuen hemen egon behar. Pupi zen museoaren inaugurazioarako egindako pieza bat. Eta museoaren inaugurazioa pasatuta gero, ez dakit urtebete edo pasatuta gero, Guggenheimak konturatu zen arrakasta izugarria zuela eta erabaki zuen betirako geratzea. Orduan, urtero edo 2 urte edo 3 urtero lorak aldatzen dizkiote eta berriztatu behar dute. Ez dagolako pentsatuta betirako izateko pieza bat izatea. Bale. Hau artea da? Hau ja ez da garaikidea hil egin delako, Louis Vuitton hil egin zen. Baina, bueno, nolabait garaikidetasun horren barruan sartu dezakegu. Eta pieza hau interesgarria da? Ama deitzen da, nolabait babestu egiten duen arma moduko bat da, tamainaletik ikusten dugu zelako harremana dauka testu inguruarekin, eta artelanak nolabait lan bereziak dira, garestiak dira, babestu beharreko lanak dira, ezin dira kopiatu, ezin dira erreproduzitu, badirudi hori lan bakarrak direla. Nolabait, daukate horrelako mitologia moduko bat, aura moduko bat, inor ez da hau sartzen, hau pintatzea oso txarto ikusita dago, edo hau apurtzea oso txarto ikusita dago, lan bakarra da. Nolabait, berezitasun oso, bitxiak ditu. Baina zer gertatzen da, Otawan, Kanadan, berdina balin badago, eta zer gertatzen da, Tokion, berdina balin badago, eta zer gertatzen da, Londresen, berdina balin badago. Interesa galtzen du, edo ez da importa. Ja ez da, erreproduzitu ezin den zerbait, baizik eta egila leku ezberdintarako erreproduzitu du. Ez du importa, benetan, leku ezberdinetan elementu berdina erreproduzituta egotea. Guretzat, balio duena da, nik elementu hori ikusten dudanean. Hau da, Bilbon balin banago,
eta Guggenheimera balin banoa, eta kalean hau ikusten balin badut, hemen bizitzen ari naizen esperientzia da balio duena. Gustatzen balin bazait, nolabait hemen babestuta bezala sentitzen balin banaiz, edo beldurtuta sentitzen balin banaiz, edo nolabait hau miresten dudan bitartean nirentzat hau lan bakarra da. Besteak existitzea ez zait inporta. Berdina gertatzen zaio Tokion dagoenari, edo Londresen dagoenari, edo Ottawan dagoenari. Beraz, ikusten duzue arte garaikidea bebai erreproduktiblea da. Ez bakarrik bideoa denean, baizik eta eskultura denean, bebai erreproduzitzeko aukera dauka. Bale. Edo hau, niretzata da Guggenheimek daukan artelanik onena. Eta da, hau, belainoa. Zubian zoazenean, hemen badago zu iturri bat, zu ateratzen duten horrelako zera batzuk, eta noizean behin, hasten da belaino bat ateratzen zubi azpitik, eta gora egiten du, eta zubia nolabait estali egiten du belaino horrekin. Hau da, artista japoniar baten lana. Eta ikusten duzue deitzen dela FOK 8.025. Hau da, 8.025 lan egin ditu honen berdinak. Ez horren beste, baina desente egin ditu. Bera, nolabait, belainoarekin lan egiten duen artista bat da. Arte lan hauek ez dira fisikoak, ez dira objektu bat, kasu honetan adibidez. Nik ezin dut objektu hau nire etxera eraman, edo nire etxeko egongelan saloian ipini. Beste arte formato bat da. Hau da, arte garaikidea ez zeuka zergatikan objektuala esan behar. Kasu honetan, esperientziala da. Ni bertara noa, esperientzia bizitzen dut, eta gainera hau, esperientzia bezala, oso polita da, oso interesgarria da. Bertan, nolabait, sartu egiten naz, bizipen hori daukat, eta nire etxera noa, argazki egin aldut, nahi dudan egin aldut, eta bizipen bat erakusten digu. Beraz, arte garaikidea, ja ikusi dugu, hori, erreproduktiblea dela, publikoa izan aldela, eta ez dela zertan objektu bat izan behar. Beste gauza pilo bat izan alda. Bale. Hala ere, arte garaikidean, kontutan izan behar ditugu gauza pilo bat. Eta bien artean gauzak nondi datozen. Eta adibide bat ekarri dizuet. Ezagutzen dugu hau? Badakigu non dagoen? Nova Yorken dagoen. Dago Wall Street da munduko ekonomia zuzentzen duen boltza. Wall Streeteko sarreran dago. Zezen bat da, eta turistek egiten dutena da potruak ikutu. Hori, sorte ematen duela dirudi, eta jenteak ikutu egiten dizkio. Bale. Honen aurrean, agertu zen hau. Beldurrik ez duen neskatxoa. Hau horrela ikusten dugunean, iruditzen zaigu, hau da nolabait maskulinidadearen errepresentazioa, ez? Zezen bat, jenteak potroak ikutzen dizkio, hori, macho, ez? Eta hau, txikia, ez? Zezenaren aurrean, naiz eta jarrera oso, ez? Beldurrik ez duela adierazi, baina azkenean, iruditzen zaigu hori oso, ez daukala zezenak daukan indar berdina, ahula iruditzen zaigu. Zer gertatu zen hau atera zenean? Hainbat jente esan zuen, ze ondo, orain ja, badeukagu nolabait feminismoaren errepresentazioa, eta emakumeen errepresentazioa, eta neskak ez daukagu beldurra, eta emakumeak ez daukagu beldurra, eta gizonak presta zaitezte. Baina begiratzen balin badugu nondi datozen bata eta bestea, oso kuriosoa da. Zezena da 1987ko, ez da horren beste denbora, nolabait karak krisialdi bat egon zen. 80. hamarkadan krisi mundial bat egon zen, ekonomikoki, industria pilo bat itxi zituzten, eta bar. Orduan, artista italiar batek, estatu batuetan bizi zen artista italiar batek, nolabait egiari oparitu nahi izan zion zezen hori. Indarra izateko, eta esateko pixka bat, honetatik atera algarela, ez? Ez daukagula zergatikan beldurra izan behar, eta
nolabait hori, ausartak izan behar garela. Da nolabait artistaren opari bat, hiriari, Nueva Yorkeko hiriari. Bai? Eta nondik dator neskatxoa? Zen neskatxoa hortik kendu dute, eta beste leku batetan ipini dute azkenean. Zergatik. Neskatxo hori, publizitate agentzia batek ipini zuen, bertan, eta komunikazio trikimailu bat da. Truko bat da. Enpresa honek bilatzen duena da, badirudi genero aniztasunaren alde egiten duela, baina bilatzen zutena neskatxo hori ipintzerakoan zen inbertsio fondo berriak saldu. Hau da, nolabait marketing kanpaina bat da, publizitate kanpaina bat da. Ez da, artea edo artista batek nolabait herriari egin dion oparia. Artea da, eskultore batek egin duelako, baina esan nahia oso diferentea da. Azkenean gainera, deskubritu zen enpresa horrek bakarri zituela emakumea kontratatuta idazkari bezala edo garbitzaile bezala. Ordan, da justo ematen ari den irudiaren kontrakoa. Ordan, jakin behar dugu bai, zer daukagun begien aurrean, nolagai guk ikusten ari garen hori representatzen duena jakiteko edo ulertzeko. Eta batzutan gauzak ez dira diruditena. Hau da, hau, azkenean, ez da egia. Baizik eta, nolabait, trikimailu bat da. Publizitate trikimailu bat. Bale. Gaur egungo artea zer egiten du? Hau da Londres, hau da British Museum, eta enbarantza honetan daude nolabait Britania handiko historiaren errepresentanteak. RGA eta badeuka lau Plintonak dira, dira nolabait eskulturen peanak. Hemen ikusten dira eskultura klasikoa daudela, peana hauetan, peana da soportea bezala. Ona ateratzen balin bagara, hori ikusiko dugu eskultura bat, klasiko bat ikusten dugunean, normalean duka horrelako peana moduko bat. Laukizu zen bat, marmolarekin eginda, porlanarekin eginda, edo beste elementu batekin eginda. Hemen dago, deitzen dena, el cuarto Plinton. Eta el cuarto Plinton hau, hasiera batetan errege bati dedikatuta zegoen, baina azkenean erabaki zuten errege hori ez ipintzea bertan, bere errege horik ez zituelako gauzak oso garbi egin. Ez gara sartuko orain horretan, horrelakoak asko ezagutzen ditugu, baina ez da kasua. Orduan, Plinton hau utzik geratu zen. Orduan, artista ezberdinek proposatu dituzte Plinton honetarako bestelako ikuspegi batzuk. Naiz eta formato tradizionalak izan, kasu honetan bezala, pertsona bat zaldi baten gainean, oso representazio klasikoa, baina kasu honetan nolabait parre egiten dio representazio klasiko horreri. Zergatik erregeak edo agintariak errepresentatu ditugu zaldi baten gainean, eta ez ume bat jolasten, ez duka eskubide berdina, hor errepresentatuta egoteko kalean. Edo, kasu honetan bezala, dela txorientzako jantoki bat. Txorientzako hotel bat. Orduan, txoriak hemen sartzen dira, jana ipintzen zaie, eta bertara juten dira jatea. Azken batean, fijatzen balin bazarete, monumentuen jabeak usoak dira hiri batean. Monumentu guztien gainean ipintzen dira, kaka egiten dute, eta nolabait jabetu egiten dira monumentu horietaz, beraien etxe bizitza egiten dute. Eta kasu honetan, zuzenean etxe bizitza bezala ipintzen da. Kasu batzutan, hau azkenean esen ipini debekatu zutelako, baina hau da Jeremy Dillerren lan bat, eta egin zuen Gazan bombardeatutako, Gaza aspaldi, ez orain, baina berdin jarratzen dutela ikustezakegu. Gazan bombardeatutako kotxe bat, bertara eraman nahi zuen, Plinton horretara eraman nahi zuen. Nolabait, gizarte, lehen munduko gizarte horretatik, munduko beste toki guzti horietan zer gertatzen ari den ulertzeko. Eta berari iruditu zitzaion, hau da, gure egunerokotasunean ikusten dugun elemento bat, kotxe bat, hau da, han bai kotxeak daude, familia daude, jentea dago, umeak daude, denetarik dago, beraien kotxea bombardeatu egin dute. Garai batean, kotxe hori ekarri nahi zuen eta debekatu egin zioten eta azkenean hau esen egon Plinton horretan.
lana da Jeremy Dillerren lana. Bale, baina gaur egungo artean, fijatzen balin bagara, formatu berriak erabiltzen ditu artea egiteko. Eta horien artean, bideoa dago. Eta bebai ekintzak daude. Artistak ekintzak egiten dituzte edo beste jende bati ekintza horiek egitea esaten die, eta gero ekintza horiek erregistratu egiten dira, eta gero arte galeriara edo museora edo delakora eramaten dira. Eta adibide bat ekarri dizuet. Eta hau da, bebai, gaur egungo artean askotan gertatzen dena. Jentea zuela bakarka lan egiten, baizik eta kolektiboetan lan egiten du. Hau da, 2 pertsona, 3 pertsona, 4 pertsona. Nik ez dut nire lana bakarrik egiten, ni ez naz artista nire lana erakusten denean, ez da bakarrik nire izena agertzen, batzutan bai, baina beste batzutan kolektibo bat bezala lan egiten dugu. Ez bakarrik bideoa askotan beste laguntza behar duelako, baizik eta, egiten dugun guztia kolektibo bezala egitea pentsatzen dugulako. Beraz, ikusten duzue, hori, ja nolabait, artistek, garai batean, Velázquez, edo Goya, edo El Greco, baina beraien estudioetan jentea lanean zeukaten, eta beraien lanetan beste jente pilo bat parte hartu du. Baina izena duena da pintore ezaguna, besteak dira nolabait laguntzaileak. Gaur egun laguntzaileek ez daude horren beste, eta egiten dena da modu kolektiboan lan egin. Eta, kasu honetan, planteatzen zaiena Aiora eta Calzadillari da monumentu bat egitea. Eta beraiek esaten dute, gaur egungo monumentuak ez daukate zergatikan betiko monumentuak bezala izan behar. Hau da, ez daukate zergatikan egon behar beti hor ipinita urteak eta urteak eta urteak eta urteak. Gero gertatzen da, lehen ikusi duguna bezala, ez? Don Diego López de Haro hor daramatza ez dakizen bat urte, eta hainbat jente ez da konturatu hor dagoenik, edo hor dagoena nor den. Eta Bilbon dauden eskultura pilo batekin berdina gertatzen da. Ez dakigu, igual idazle bat da, edo igual izakin hor da, edo igual politikariren bat izan alda. Kasu honetan, Aiora eta Calzadilla egiten diete enkargu bat, eta enkargua da monumentu bat egitea. Orduan beraiek esaten dute, monumentuaren ideia gaurkotuko dugu. Eta hau da, base militar bat izan den irla bat. Base militar izatetik pasatu da publiko izatea. Hau da, lehen aldiz bizitza osoan, edo azken 20 urteetan, jendea irla horretara junalda. Bertako biztanleak, edo inguruko biztanleak, irla horretara junaldia. Orduan, Aiora eta Calzadilla pentsatzen dute monumentu hori izan aldela nolabait himno moduko bat. Beraien alaitasuna edo adierazteko himno moduko bat. Eta eskatzen diete irlako biztanle bati hurrengo hau egitea. Zer da bilatzen dutena Aiora eta Calzadilla? Da, pertsona bat lehen aldiz, modu librean, irla horretan zehar mugitu alda.
Normalean, bertatik mugitzeko motorra erabiltzen dute. Eta motor hori trompeta bat ipiniko diogu, eta nolabait paisaiak egingo du trompeta horrekin musika. Hau da, musika sortuko da, hori, azelerazioarekin, eta paisaiaren, gora bera horiek jarraitzen, edo batze guztiak edo pasatuta, azkenean sortuko dira erritmo ezberdinak. Eta sortuko da, ez da musika ezagutzen dugun moduan, soinu bat izango da, baina nolabait askatasun soinu bat bezala interpretatuko da. Hori egun batean gertatuko da, bideoan grabatuko dugu, guk artelan bezala gero arte galeriara eramango dugu, eta bertako biztanleak bizipena izango dute, baina gero ez dute hor erdian traste bat eukiko bere behien bizitza osorako. Eskultura bat edo delakoa. Fijatzen bali mazarete, gerrate bat dagoenean, historikoki, irabazle berriek egiten duten lehenengoa da aurreko monumentu guztiak bertan bera bota. Beti gertatu da hori. Hau da, estatu batuak balin badoa Irak edo Iranera eta gerrate bat antolatzen balin bada, egiten duten lehenengoa da bertoko monumentuak bertan bera bota. Bertoko agintarien errepresentazioak bertan bera bota. Berriak ipintzeko. Nolabait, monumentu horiek beti dira irabazleen monumentuak. Arte garaikideak beste monumentu mota batzuk egin aldirela pentsatzen du. Por cierto, Aiero eta Calzadillaren erakusketa egongo da Azkuna zentroan Alondigan, aurten ez dakit oso ondo udaberrian uste dut hasiko dela. Beraien lana ikusi ahal izango duzue, hemen Bilbon, zuzenean. Pieza hau ez dutuz egongo denik, nahiko sarra delako, baina gauza garriko dituzte eta segurazki gauza interesgarriak. Lorekin lan egiten dute pilo bat, eta bestelako pilo batekin, bebai, elementu organikoekin lan egiten dute. Beraz, interesgarria izan alda, beraien erakusketa ikustea jotea. Bale, kaso honetan bezala, bebai, beste kolektibo bat, beste bi pertsona. Eta bi pertsona horiek egiten dutena da historia bat kontatu. Baina kontatu beharrean pantalla batetan egiten dutena da ni bertan bizi izatea historia hori. Kaso honetan, tren geltoki bat da, eta tren geltokira sartzen zarenean, ematen dizute bideo erreproduktore bat. Ordan, bideo erreproduktore hori historia bat kontatzen du. Zuk atzean ikusten ari zaren eszenatoki berdinean. Hau da, nolabait emaitzaren grabazioa. Kasko batzukin bebai soinua entzuten duzu, eta emaitza hau da. Zatitxo bat. Da nolabait bideo paseo moduko bat. Turn the camera on. Press the video button. Hemen ikusten duzuna, da hemen dagoena, baina hemen historia bat kontatzen dizute, Sitting here right now with you. hemen gertatzen ez dena. Train station castle. Watching the people pass by. Eta kaskokin entzuten duzu historia. You can see how they walk, so you can tell if they're happy or sad or lost somewhere in their minds. This video will be an experiment. We're like those prisoners stuck in Plato's cave. We watch the flickering shadows on the screen. Try to align your movements with mine. Move your screen up to the left as I do. A red coat. I used to have one. Wonder where it went. So many people wear black here. Garbage pails have moved. Do you see the musicians? They're between their pillars now. Let's get up.
gutxi gora bera, gero garatu iten da, historia paseoa 50 minutu edo egiten zituen. Ordan, batzutan errealitatea eta fikzio hori nahastu egiten ziren. Ze fikzioan adibidez trena etortzen balin bazen, igual errealitatean, momentu berean trena etortzen zen. Edo momentu berean txakur bat saltzen zen lekuan, kasualidades. Ordan, nolabait, errealitate eta fikzio hori nahastu egiten ditu. Ez da errealitate aumentatua, kasu honetan bideoa da. Eta da bideo erreproduktore bat kasko batzukin. Ordan, zuk pizkanaka eszenatokia ikusten duzu eta eszenatokia jarraitzen duzu eta historia entzuten duzu eta historia hori ulertzen duzu. Kasu honetan, artista hauek beraien lana askotan oinarritzen da honetan, bideo lanean eta audioan bebai. Soinua erabiltzen dute haien lanetan, bakarrik soinua. Hau da, soinua bebai, arte garaikidean asko erabiltzen den elementu bat da. Ez musika, baizik eta soinua. Komplikatua denez guzti hori ulertzea, momentu zoritziko du. Arte garaikidea bebai oso poetikoa izan alda. Naiz eta vandalismotik etorri edo, artista garaikideak egokitu egiten dute vandalismo hori beste modu batzutara. Eta piezatxo bat ipiniko dizuet hori ikusteko. Honetan bai itzaliko duda argia, pasatuko dut lehen zatitxoa, ia izten didan eta ez dudan hanka sartzen. Ze hau, nahiko iluna denez, iluntasunean hobeto ikusten da. Uste dut lehen goa gertatu dela. Ikutzen duzunean... A ber. Bestelatzen hatzen gara eta zuzenean ikusten dugu, Bai. Eskegi da. Ez, bale. Hemen ikusiko dugu. Sarrera kenduko dut. Wie denn die orange Cola gelaufen ist, kann ich mir eigentlich nicht vorstellen. Bi artista aleman dira, bebai kolektiboa da. Horrela oso txartu ikusten da, pena bada. Kasu honetan, bebai, kolektibo bat da, kasu honetan bi mutil dira. Berain jatorria grafititik dator bebai, baina arte fakultatean sartuta gero, bata sinema ikasten du eta beste eskultura ikasten du. Eta egiten dutena da, grafiteroak nolabait hiria oso ondo ezagutzen dute. Eta hemen erakusten dutena da, zein ondo ezagutzen duten hiri hori, eta nolabait paseatzen dira hiri horretatik, eta kolonbiatzen dira hirian. Matias eta Mitza ez dute soinu erabiltzen, bakarrik zuzeneko soinua erabiltzen dute. Ez dute dena segidan grabatzen, baizik eta hau egiteko 5 urte pasatu dira. Oso zaila delako kokapenak edo kokapen horietan gauzak grabatzea edo gauzak egitea. Beti berdin jantzi egiten da, denbora pasatu dela ez ikusteko. Eta nolabait, hiriaren kontrola deukatela ikusten da. Hiri osoan zehar kolunpiatzen doaz. Hau gero, arte galerian edo museoan, bideo batetan edo proiekzio batetan ikusi egiten da. Edo batzutan instalazio batetan. Instalazioa izaten da monitore ezberdinak, pantaila ezberdinak daudenean, eta bideoaren montaje ezberdinak daudenean. Edo proiekzio ezberdinak ikusten dira leku berdinean. Hau da, espazio bat okupatzen denean instalazioa deitzen zaio.
Ordan beraiek egiten dute hau hirian, baina ez dute hirian egiten bertatik pasatzen direnak ikusteko, baizik eta grabatzeko eta galeriara eramateko. Eta argi eta garbi ikusten da hiri hori menderatzen dutela. Berez, gauza hauek ez dira egin behar, baina hau autopista da. Txarrena da, ez da nola igo horra, baizik eta nola jetxi hortik. Azkenean lortzen dutena da, nolabait, ekintza bandaliko bat da, baina bilakatzen dute poesia bisual bat izango litzateke bezala, ez? Oso poetikoa dira irudiak. Ikusten duzu ez daukala musikarik, hau da, bideoa ez dauka zergatikan beti musika eraman behar, eta egiten duena da bertoko soinua entzutea bakarrik. Isiltasuna, hiria. Kasu honetan, beraiek eman zidaten niri bideoa, ikaslei erakutsi ahal izateko. Batzutan interneten aurkitu ahal dira bideoak, baina ez da normalena. Normalean galerian erakusten diren bideoa dira. Bideoak saltzen dira arte klasikoa izango balitzateke bezala, pintura bat izango balitzateke bezala? Bai, bideoa saldu egiten dabe bai. Fatu zaitezte, kontrolatzen dute, hiriaren argiak noiz estali eta edo piztu egiten diren. Ikusten duzu non dagoen? Hor dago. Eta badakite noiz itzali egiten dituzten argiak. Nolabait, hiri hori kontrolatzen dutela ikusten da, ez? Menderatzen dutela bertan gertatzen den guztia. Bideoak luzapen ezberdinak izan ahal ditu, kasu honetan, erakusten dute batzutan bideoa, beste batzutan luzeagoa den beste bat, beste batzutan instalazio formatuan bideo montaje ezberdinak, eta bar, eta bar, eta bar. Bale. Zer egiten du arte garaikideak? Bebai, kontutan izaten ditu gaur egungo gizartean gertatzen diren gauzak. Adibidez, kasu honetan, lan hau, erakusten duena da fisikoki, arte galeria batetan edo museo batetan, Twitterren eskaintzen diren irudi guztiak egun bakar batean. Hau da, zenbat irudi produzitzen ditugun gaur egun, eta nola ez dagoen denbora produzitzen dugun guzti hori ikusi ahal izateko. Eta Twitter esaten dudan moduan, Instagram izan aldut, edo TikTok izan aldut, edo beste sare sozial bat izan aldut. Egun batean, produzitzen diren irudi kopuru horietaz jabetzeko, artista honek egin duena izan da arte galeria bat, irudi guzti horiek inprimatu eta bertan bota ikusteko nola ezinezkoa den guzti hau ikustea. Bai? Edo arte garaikideak bebai egiten du gauzetaz jabetu, lehen ikusi dugu, ez? Eta kasu honetan, artista honek nolabait bukatzen den paisaiaren inguruan lan egiten du, baina berak ez ditu argazkiak egiten. Google Mapsetik ateratzen ditu argazkiak. Google Mapsen Street View horretan, kotxea ja gehiago denean jarraitu, sortzen diren irudi horiek hartu egiten ditu eta eskuratu egiten ditu eta bere lan bezala aurkeztu egiten digu. Nolabait, bukatzen diren bideo horiek erakutsiz. Eta zer egiten du gaur egungo arteak? Berai, formatu berriak aurkitzen ditu, elemento klasikoekin. Horien adibide bat izan alda Richard Serra, ez dut ekarri, baina Guggenheimen baduzu Richard Serraren lana, ez? Eta Richard Serra berak esaten du beraretzat eskultura edo artea pisua izan behar duen zerbait dela.
Beste artista batzuk parre egiten diote horreri. Ze bebai arteak badaki bebai bere buruaz parre egiten. Eta kasu honetan, beste artista batzuk errotonda batetan beraien lana erakutsi dute, ez formatu klasikoan, eskultura klasiko bat izango berintzateke bezala, baizik eta Richard Serraren hitzak hartuz, el peso es para mí un valor esencial, no es que sea más atractivo que la ligereza, pero sencillamente sé más sobre lo pesado que sobre lo ligero. Y por lo tanto tengo más cosas que decir sobre ello. Eta Richard Serra beti izaten du, me gusta todo el arte contemporáneo, pero sobre todo lo que tiene peso. Eta beraiek parra egiten dute, me gusta todo tipo de música, siempre que sea heavy. Con el peso horrekin txistea egiten. Hau da, artista garaikideak nolabait barre egiten dakite guzti horretaz. Eta ez normalean ezagutzen ditugun artista garaikide klasikoak, baizik eta kasu honetan Banksy, bebai, Banksy da grafitero hori, munduan zehar mugitzen den grafitero hori. Errealitatiko gauzak hartzen dituzte, eta egoera, berezi samar batetik, txistea ateratzeko puntu hori bilatzen dute. Bale. Nolabait artea bebai, artea omentzen daki. Nolabait arteari omenaldi egiten. Eta adibide bat ikusiko dugu. Hau da, nolabait, abanguardiako artelan bat, pintura bat, Malevich da egilea. Malevich izan zen, 20. mendean, konstruktibismoaren sortzailea, edo sortzaileretariko bat. Picassoren lana urteak pasatuta ulertu eginda. Malevichen lana ez horren beste. Ze Malevichen lana nolabait krisian ipintzen zuen pintura, edo pintura bezala ezagutzen zen guztia. Eta egin zituen piezen artean, dagoen honelako pieza hauek. Eta baseukan bai beste ezagunagoa diren bezalako pieza batzuk direla kuadrado blanco sobre fondo blanco, hau da nolabait errepresentazioa da, ni lauki bat errepresentatzen dut txuria, fondo txuri baten gainean. Pintatu egiten dut txuriaren gainean. Nolabait kontraesan bat dirudi, baina errepresentazioa ez daukala zergatikan errealitatea errepresentatu behar kontatu nahi zuen. Bale, kasu honetan, Iban Argote, artista garaikide bat, egiten duena da Malevitzi omenaldia egin. Eta museara juten da, grabatu egiten du hurrengo hau, eta Iban Argoteren lan bezala erakutsiko digu gero galeria batetan. Eta zer egiten du Iban Argote? Hauxe. Kamera ipini, soinua ipini. Eta dantxatu egiten dio kuadroari.
Fijatu zaitezte zer egiten duen jentea, ikusten duenean. Hau ez dago prestatuta, ez dugu baimena eskatu museoan, ez da gutxiago ere. Hau dago Pompidou museoan eginda Parisen. Eta bera juten da kamararekin, ipizten du irratia, eta hasten da dantzatzen, inori baimena eskatu gabe. Baina fijatzen bali mazarete, jentea, egiten du egun guz balitzateko bezala. Ez dute arazorik nahi. Badago txoratuta dagoen norbait kuadro bati dantzatzen, eta, Bale, jazta. Berez, hau konturatu egiten da kamara dagoela, eta txera egiten du, bideoa ez ondatzeko. Beraz, kuriosoa da. Iban Argoteren lana askotan oinarritzen da egunerakotasunean, eta egunerakotasuna horrek ze harremana deukan artearekin, eta bere kasuan bebai zinearekin, zebera egiten ditu bebai zine formatoko pieza batzuk, lan batzuk. Bale. Eta azkenengoa ikusiko du. Artea bebai, badaki nolabait elemento klasikoak hartzen eta hietaz parre egiten edo buelta ematen. Eta hau, Iñaki Garmendiaren lana da. Iñaki Garmendia artista euskaldun bat da, eta berak egiten duena da, deitzen diote Koreako bienal batetara, bienalak izaten dira arte erakusketak 2 urtero egiten direnak, eta artean pilo bat daude. Veneziako bienala, Koreakoa, hau kasunetan da Seulen, Sao Paulon, 1000 lekutan daude. Eta kasunetan egiten duena da, nik nolabait niri gustatu zaidan musika bat hartuko dut, pisu politiko oso esanguratsua duena, 80. hamarkadan Euskal Herri mailan dauden musika talde musika hori hartuko dut, eta talde korear bati esango diet abesti horiek ikastea, euskaraz. Korearrak ezakite euskaraz. Orduan, beraiek, korearrak geratuko dira bakarrik estetikarekin. Hau da, ze itxura deukate Euskal Herriko abeslariak hori kantatzen dutenean, ze movimentu egiten dituzte, ze eszenatokian nola mugituko diren, eta euskaraz abestuko dute, zer abesten duten jakin gabe. Hau da, kantatzen duten hori mezu politiko bat den edo maitasun abesti bat den ez dakite. Eta nolabait, ekentzen diote abesti horreri kulturalki Euskal Herri mailan izan duen pisu guztia. Eta honekin bukatuko dugu. Ez balin bada ikusten, aterako gara eta ikusiko dugu. Ze hau pizka luzitsua da eta ez dugu osorik ikusiko, bakar esan ditzuak. A ber, aterako naz hemendik, txoratu baino lehen, ia txoratu da. A ber, hor, bale. Gero, Iñaki Garmendiak erakutzen duena, hau bienalean egindako gauza bat da. Eszenatoki bat eskatu zuen, taldearekin ensaiatzea zuzenean eskatu zuen, eta gero berak bideoan grabatu zuen dena, eta erakusten duena da bideoan egindako lan hori. Azkenean joan beharko gara berriz bideo hartzea. Errezena izango da, Hori egingo dut, bale? Azkena da, ja, eta denpora geratzeko abesti galderetarako. Bueno. Pena bat da,
Bitartean, galdera bali badituzue, galdetzen jun. Ze deskonektatzen denean, ipiniko dizuet, batez ere, interesgarria delako azken partea ikustea. Hau da, Korean nola ikusten duten Euskal Herria ezagutzen ez duten leku hori, ez? Eta ze ikuspegi daukaten leku horretaz. Ezakit, galdetzen jun, txoramena pasatzen zaion bitartean. Vale, fenomeno. Kostatzen zaio pilo bat. Eske, itxi nahi dut... Ez. Bueno, ez sartu bideoak PowerPointean. Ez du funtzionatzen. Hobe da, bideoak aparte izatea. Orain, egin dugu dena itxi beharrean da txikitu. Ai, ez. Ke ba, hor jarritzen du. Bueno, galdetzen jun eta pasatzen zaionean abisatu. Arraro iruditu zaizue kontatu dudana? Noiz bai pentsatu duzue artea horrelakoa dela? Orain, fenomeno, venga. A ber, hau itzingo dut, hemen... Berez... Ai... Vale. Honekin irekiko dugu. Bueno, hemen ensaiatzen daude, eta gero kontzertua egiten dute. Ikusiko dugu kontzertuaren zati bat. Nabaritzen da ez dakiela euskaraz. Eta honelako gauza magikoak gertatzen dira, kantatzen duena ulertzen ez duzunean. Opa! Abestiak dira kortaturenak, negu gorriak, eskorbuto, ertzainak, sarama, nolabait, ez? Haien letretan oso eduki politikoa zituzten taldeak. Denbora pasata txistea egin dezakegu horretaz, baina denbora pasata txistea egiteaz gain, testu ingurutik kanpoa ateratzen dugu. Eta edukia ja ez du importa duena da estetika. Hau da, abeslaria Fermin Muguruzaren jarrera imitatzea, eta gero, beraiek nolabait Korean ikusten dute hau gauza okzidental bat bezala, eta orduan oso interesgarri iruditzen zait, eta oso modernoa iruditzen zaie. Orduan, saiatzen direlako nolabait mendebaldeko itxura horiek kopiatzen. Orduan, interesgarria da zentzu horretan. Beraz, bizka bat ikusten duguna da, ez naz bueltatuko PowerPointera, ez ataskatzeko gehiago. Baina ikusten duguna da, arte garaikidea inguruko elementu guztiak erabiltzen dituela. Bideoa izan alda, soinua izan alda, pintura izan alda, eskultura izan alda, formatu guztiak erabili aldituela. Gaur egungo gaiak ikutzen dituela.
kopiatu egin aldela lan bat eta ez dela zer pasatzen, hau da, errepikatu egin aldela lan berea eta ez dela zer pasatzen. Eta nolabait kritikoa dela bebai bere buruarekin, beste gauza pilo baten artean. Bai? Gustatu zaizue? Arraroa? Berria? Bai. Ni parte bat erakutsi dizuet, baina hau oso zabala da. Eta, bueno, interesgarria bebai. Egonena da, erakusketak ikustea jutea. Erakusketa askok ez dira aspergarria pentsatzen duzuen bezala. Erakusketa batzuk oso divertigarriak izan aldira bebai. Interesgarriak eta divertigarriak. Galerak. Orain artista garaikideak ezagutzen dituzue. Emakumeak bebai. Kolektiboa bebai. Igual ezinekin ezarete geratu, baina badakizue batzuk erakusketa bat ingo dutela hemendik gutxira Azkuna zentroan Alondigan, eta ikusteko aukera dagoela. Eta, bueno, kalean dauden horiek, Guggenheim inguruan kalean dauden horiek, egunero ikusi aldituzue, Bilbokoak balin pasatu. Bai? Zer pentsatzen duzu, adibidez, aktivista horiek Louvren botatzen dut, goratzen zara duela? Bai, botatzen dutela pintura eta... Sopa horiek, zer pentsatzen duzu aktivista horietaz? Azkenean ez dute pintura hondatzen. Ez dakite Louvrera juntzareten jokonda ikustea. Ja, dauka pantaila bat, baina... Dauka kristal bat, blindatuta, seguratak aurrean, eta kordoi bat, eta japoniar pilo bat zure aurretik argazkiak ateatzen. Are gehiago, nolabait hor ikusten da artearen mitifikazioa. Ze jokondaren gela berdinean, justo jokondaren beste aldean, dago Leonardoren beste lan bat, jokondaren kalidade berdinekoa, baina famarik ez duena. Eta inor ez dio kasurik egiten, eta ez dauka, ez kristala, ez seguratak, ez ezer. Ez, da erretatu bat bebai. Emakume, jokondarekin gertatzen den bezala, hibridazio horren barruan edo mugitzen dena, emakume baten erretratu bat da. Baina hori, inor ez dio kasu egiten. Horrek zergatik gertatzen den, ez dakigu. Eta aktivista horien kasuan, bueno, hor ja iritzi personala dago. Argi dago, lanei ez diatela ezer egiten. Osea, lanak ez dituzte ondatzen, jentea ipintzen da, eske lanak izorratu dituzte, edo markora pegatu dira, eta markoa igual ondatu egin dute, normalean ez dute zer ondatzen. Gero hori efektiboa izatea edo ez, edo ondo iruditzea ez, pizka batea hor bakoitzaren zera da. Baina bereziki kuadroei ez diete zer egiten. Badago gauza norbaiti gustatzen balin bazaio, bilatzen balin baduzue interneten no tocar por favor soy cámara, badago interneten bideo bat, soy cámara Bartzelonako telebistak egindako bideo bat, hitz egiten duela hori museoetan lanen kontra juten den jenteari buruz. Lanak benetan ondatzen duen jenteari buruz, hau da, labania batekin moztu egiten duena, edo barruan lekuan dauden gauzak tokiz aldatzen duena, edo eskultura baten atzean, ez dakit, lo egiten duena, osea, denetari dago, gauza pilo bat daude. Museoetako seguridadeko jenteak egindako parteekin egindako programa bat da. Eta ditzen da, no tocar por favor, eta soy cámara. Eta no tocar por favor dator bebai museoetatik, ez? Lana ezin dauk ikutu. Ezin zara gerturatu. Batzutan ezin dituzu argazkiak egin. Eta batzutan ez da artistaren erabakia, baizik eta museoaren erabakia. Adibidez, hemengo Guggenheimean ezin dituzu lanei argazkiak atera. Lanak ondatzen direlako? Ez. Hor beste gauza batzut sartzen dira tartean. Lan horiek beste leku batetan ikusi dituzu eta argazkiak atera, eta ez dago problemarik. Orduan, bueno, zentzu horretan ez dituzte lanak ondatzen. Atentzioa ditzen dute, bai. Jentea kontran ipintzen dute, bai. Baina, azken batean, lanei ez diete eragin egiten. Gero ja, bakoitza zer pentsatzen duen, beste kontua da. Fakultatetik ateratzen den jentea, nolabait erramienta pilo bat ditu proiektu ezberdinak bideratu ahal izateko. Eta erramienta horien artean daude proiektu bat nola garatu behar duzun ikasi, eta proiektu hori garatzeko erramientak. Pintatzen ikasiko duzu,
egurra nola manejatzen jakingo duzu, nola moztu, nola satitu, baina bai ikasiko duzu argazki kamera bat nola erabiltzen den, edo bideokamera bat nola erabiltzen den, edo metala nola funtzionatzen duen, edo elementu pilo bat, diseinua ikasiko duzu, bai, ilustrazioa ikasiko duzu, marrastu egingo duzu. Ordan, elementu guzti horiek gero oso baliagarriak dira gauza pilo baterako. Adibidez, nire lehen lana telebistan izan zen, Euskal Telebistan. Osea, ni sartu nintzen Euskal Telebistara kamera bezala. Zergatik, kamera bat erabiltzen nekielako. Nire artelanak bideratzeko, bai, baina kamera bat erabiltzen nekien. Eta gero, sartu nintzen diseinadore grafiko bezala. Hau da, programetako sarrerak eta animazioak eta egiten dituen horiek, hoien egile bezala. Zergatik, banekielako, ordenagailu bat erabiltzen gauza horiek egiteko, eta animazioaz nekien, koloreaz nekien, movimentuaz nekien, eta horregatik, nik ez nuen bereziki diseinu grafikoa ikasi, baina bai banekien elementu horiek nola erabiltzen diren. Eta gero, artista bilo bat daude kultura kudeaketan, edo erakusketen montajeetan, ez bakarrik paretetan, edo beste lekuetan, baizik eta elementu bat, edo kuadro bat, edo edozein gauza, bideoinstalazio bat, edo delakoa museora heltzeko, behar du. Enbalatu, transportatu, jakin nola mantendu behar den, nola kontserbatu behar den, hondatzen balin bada, nola berriztatu behar den. Eta programazio bat egiten jakin, artistak ezagutu, jentea ezagutu. Osea, udaletxe batetan kultura kudeatzailea daude, bai, eta horiek askotan arte ederretatik etortzen dira. Nolabait, kulturarekin harremana daukan gehiena, arte ederretako ikasle batek egin aldu. Eta gero, hori, lanbide pilo bat. Osea, Euskal Herri mailan badaude, hori, diseinu estudioak, musikariak, telebistan lan egiten dutenak, zinemagileak, edo zinemaren munduan mugitzen direnak bai, ez bakarrik zuzendariak, baiz eta kamarariak, soinua, dekoratuak, antzerkilaritzan bai dekoratuak egiten dituztenak, telebistarako dekoratuak egiten dituztenak bai. Osea, gauza pilo bat egin ahal dira, gero, nolabait zure buruari aukera ematen balin badiozu. Eta zuretzen geratzen balin baz ez duzu ezer egingo inoiz, mugitu behar zara, jentea ezagutu behar duzu, eta zentzu horretan mugitzen jakin behar duzu. Baina hori, artista bat, hori, hainbat lekutan, interesgarria da egotea bestelako ikuspegi bat izan alduelako. Ez da bakarrik hori, artista pintorea, artista eskultorea, edo artista bideogilea, baizik eta, horretaz aparte gauza pilo bat egin aldituz. Eta hori, nire kasuan hori, ni telebistara sartu nintzen. Nire lehen lana kamarari bezala izan zen. Eta gero hori, diseinadore grafikoa, hori, programen zerak, animazioak eta hori egiten. Garai batetan, aurrentzako programa baten, animazio guztiak eta egiten dituen super bat izena zeukan. Baina zuek ja hori ez duzu ezagutu. Zuen gurasoak bai. Zuen gurasoi super bat programatik galdetu eta jakingo dute. Zeri buruz hitz egiten ari garen. Bestelak. Bai.